ikusmiran, han eta hemen. Nekropolien artean, San Andres. Nekropoli handi honen hilobiak ekialdera eta hego-ekialdera begira daude, hareharrizko lurrak baldintzatuta. Goi Erdi Aroko nekropoli handia da. Hirurogeita 10 hilobi antropomorfa inguru daude, hainbat motatakoak. Eta barietate hori hainbat arginek data desberdinetan egindako jardunaren ondorio izan daiteke. Orain arte, ez dakigu herrixka zehazki non dagoen, baina iparraldeko muinoan kokatu zela pentsatzeko zantzuak daude.